Ikusi behar dugu era pare bat nola aurreztu ura etxean, gure etxeko grifoetan. Orduan, erarik errezena da gutxi irekitzea. Txorrotatik horrela ur gutxi aterako da. Zer gertatzen da? Bueno, zuk hori egin dezakezu, baina etxean dauden besteak agian ez dute kasurik egiten. Badira hortarako, hemen barruan, badira kartutxoak, kartutxoa ditzen dago, eta batzuk badute hemen, ekodist ditzen dioten pieza hau, honek zer egiten du. Guk irekitzen hasten garenean, hor badu balazta edo freno bat bezala, eta orduan hor 50% edo aterako zen. Hemen erdizka geratuko zen, baina jarraitzen du aukera izaten 100% ateratzera. Ez badizute etxean inor jaramonik egiten, bada beste aukera bat. Hemen gure fregaderean azpian edo badira hemen giltza batzuk, eta giltza hauek itxi ditzazkegu pixka bat, gu nahi dugun neurrira, orduan ikusiko dugu goian zenbat ur ateratzen den, erabat irekita. Bada beste erabat, hemen atomizatzaile edo aireadore edo badira beste izen batzuk ere, hauek aldatzen baditugu ere lortu dezakegu. Hauek dira arruntenak, hau eta hau. Eta hauek aldatu ditzazkegu. Badira hor beste batzuk askoz hobeki diseinaturi daudenak, orduan hauek ongi nahasten dute ura airearekin. Orduan horrela ere lortu dezakegu aurreztea. Nola egingo genuke guk? Ez dakigugunez zeintzu diren, hoberena da. Hartu etxean duguna eta dendara joan erostera horrelako bat, denda edo iturkin biltegi batera.